Zeharreko 21 domekia, gizada osoari dagokio jangoiko agaz bizitzea, baina horretarako uko egitearen eta nok bere burua emotearen atestutik igaro behar dau. Jangoikoen egitasmo gizadi osoa batu eta bere aintza gertzea dala erakutsizku Isaias profetak. Eleiza ez da puritano leinua, Kristoren misterioan parte hartu daien aitak musutruki deitutako sinezdun alkartia da. Benetako kristauak ondo daki, Kristo ezinbestekoa dana gizadi osoarentzat, eta horren arebare jokatzen dau. Lehengo irakurgaren entzun dugunez, Isaias profetak salbazioari egragarri dau, jangoikoan herriarentzat. Jonarrearen herria ibili edo egitea ez ezik izatea da. Gure kristau bizitzan danok lehen etzi behar dugun, izaeran izatea egitearen gainetik. Izame, evangelizazioan bizitzeko era, izateko era da, nabarmentzen dana, gure bizimoduak izateko erak, Kristok eragindako aldaketaren isla izan behar dau eta. Gure ekintzak aldaketa horren ondorioa. Bigarren irakurgaian jangoikoen aita ikuspuntua agertzen jako. Eta jainkoak bere seme alabi lagun egin gura deutze. Bidea erakutsiz eta bidea aurrea egiteko bultza demonez. Seme alabei bide egitean laguntzen dutzen aita da. Eta bilbidean akatzak zuzentzen laguntzen dutzen. Lehenengo irakurgaian esan jakunaren aratik horize da kristau izatearen funtza pendamentzua atibismoaren aurrien. Gitzi izango ete dira salbatutakoak, Jesusek ez du txasmo txarrez edo jakin min utzez egindako galderei erantzuten. Txarto egindako galderei be, kasu honetan lez, ez du erantzuten, edo hobeto zanda, zuzenduz erantzuten dau. Jesusek ez dago esan gure gitzi ala asko salbatuko danik, alperreko jakin mina dalako. Norbere segurtasuna edo lasaitasuna bizitza edo atzakile bakotzari dagokion. Erantzun kusinari muzin egiteko, atestutik sartzeko da eginez. Erantzuten dau. Azken batean hauze da gura dau. Salbatu edo kondenatu zaitekez. Zeure esku dagoan salbazioa jadetzea jangoikoarik jarraitzeko bidetik sartuz. Ez da kindosarien ondoren goberbak bioz paritzeko eta erantzinku izenez jokatzeko dei beretsi egiten dabe. Ezin dugu pentseu geure eskutan dagoela eta listo ez dugula ezer egin bihar. Jangoikoaren erreinuan ez dago privilegiurik. Jesusek esaten euskun moduan behin eta barriro. Jangoikoaren esana egin eta bere hitza onartuz bakarrik jadetziko dugu salbazioa. Jesusek beretari izatea onartu dabenak autortzen eta onartzen ditu bakarrik. Gogo bateko egiten duzu zeure fedunen bihotzak. Egizu maitatu da egizela zure herriak zuk aginduak, eta itxaron zuk agindutakoa. Mundu honetako gorabeheran artien geure bihotza egiazko zoriona dagoan lekuan jarri daigun. Hasierako gotoitza, hasieratik funtsesko zerbait triburuz berba egiten duzkune. Gure jangoikoa komuninoa bilatzen da. Fedunen bihotzak desio pirien batzea. Guztiok egunien landu behar dugun zerbait. Ez da iritzi nintzen prozesu bat eta laiko, ez. Egunerokoan bizi behar dugu. Eta horretarako jainkoak bere aginduak ematen duzkuz. Eta itxaropena Kristoren promesien. Kristoren promes bere berbetan. Eta bere bizitzako aginduak beteten agertzen da. Eta horretarako aukera erakusten duzku. Baten batek pentsa dezake Kristo karreza ebala, jangoikoa dalako. Eta orduan Kristo jangoikoaren aginduekiko maitasuna bizi izan neben, santuen lekukotasuna oparetzen duzku munduan, ebezan arazoen erdilen. Eta arek bihotzak benetako posean tinko oraun eben. Jainkoak maitatutako izatetik sortzen danura. Eta ez jangoikoaren benetako maitasunetik hainbestetan urruntzen gaituen voluntarismoa egitetik eta eukitetik sortzen dana. Kristoren opari bakarraren bidez jauna, zeure seme alaben herri egin gaituzu. Emoiozu honez zeure eleizari batasuna eta bakea. Oparien gaineko otoitzak gogoratzen duzku, eukaristia dela Kristoren sakrifizio bakarraren oroimenezkoa.
Gutako bakotzaren gaur egunera ekarten dugu, Jerusalenen dauala 20 mende gertatu zana. Sakrifizio horretan non Kristok abade, biktima eta altara bihurten dan. Jangoikoaren semeen herri santua bereganatu eban. Eta horren bidez, Eleizaren batasunaren eta bakearen doeak ditugu. Guztio bat izateko desiotik sortzen diran doeak. Baina lehenengo otoitzan esan dugu moduan bihotzaren nahiak egunero lantzen ditugun bezala, Kristoren bideari jarraitzeko, egunero bizi behar ditugu batasunaren eta bakearen doeak. Horretarako Kristoren urratsa jarraitu behar dira. Beren mezuari leial izaten saiatuz. Eta Kristoren mezua Kristok esatea nahi neukena be. Espainetan jartzen ez daiten saiatuz. Semea gure salbatzaile behantzaraino maite izan duzuta mundua. Pekatuan izan ezik beste guztietan gure antzeko egin dozu. Zure semiagan maite zenduana giuan ere maitatzeko. Arek, zure esaneko izanik eskuratu duzkuz barriro. Guk, zure esaneko ez izateagaitik galdutatoko ondasunak. Urtean zeharreko 7. profazioa. Profazio honek Bibliaren hasieran, jangoikoaren maitasuna gogorazten duzku. Hain handia danez. Beirudia eta antzekotasunare egin ginduzan. Hasieraren liburuak dinoan bezala. Eta jangoikoak oso ona zala ikusi eban. Baina askatasun horrek batzuetan urrundu egin ginduzan jangoikoagandik. Eta simpleagoa bihurtzeko. Bere semea bere erosle gisa bialdu eban. Hau da, ez eban erraden zino gure begien aurrean jarten. Ez, olantzi izan behar dala esan euskun. Hartu eta jarraitu. Horrela izan egiten, pekatutik barik bizitzea, o posiblea zala erakutsizkun. Berak ez eukalako, jangoikoaren baitasuna bat egiten da, gure bizitzetan. Eta Kristok bere aginduei obeditzea errefusuta ginduzan doeak berra hartzen ditut. Baina horrek ez dau esan nahi, Kristin hauen bideak beste bat izan behar dauenik ez. Obedientzaren bera da jaunaren aginduak. Jangoikoa gauza guztiei buruz eta aurkoa norberari buruz maitatzean laburten ditugunak. Egun guztietan jangoikoaren arañoa lurrean beneta ere egileten ibili. Eroan gugan honez jauna bere betera. Zure rukizko salbazio egintza, egin gaizuz ononak eta adoretu. Gauza guztietan zure naia bete ahal izateko. Eukaristia amaitzeko jaunari eskatzen dutzogu gure leialtasuna gure bizitzetan bere ekintza ahalbideratu dezala. Zelebratu izan duguna, beti orokotasunaren eroan dezagunaren bidez. Bere rukiak gure eutsegite guztiak ezabai ditzala. Perfekziora iritzi eta bertan iraun dezagun. Gorko toitz guztiek argi eusken duzkue prozesua ez dala amaitzen dan zerbait. Eta badago geure bizitza osoan aurrera eroan behar dan zerbait da. Jangoikoaren gandik jasoten dugun maitasunak aukera mon dezagula, berari gure bizitzagaz atsegin emoteko.